Euskal Herriko garagardotegiak urzikinak berrerabiltzeko sistema bat hasi berri du. Honen bitartez, edangarria ez den ura erabiliko dute instalazioak eta botilak garbitzeko. Eraile dantza taldea ere berritasunekin dator, txitxioka ikusgarriekin hain zuzen lanketa berezia prestatzen ari dira gainera, ikusgarri hau itxu eta elkorrei eskaintzeko ere. Arratsaldeon ikusentzuleok eta Baionako festak ere gaur aurkeztu dituzte, bertan egonda Frank Dorosor lankidea eta jarraian emango dizkizuegu xehetasun guztiak, hau guztia eta askoz gehiago gaurko saioan. Ongi etorri. Baionako bestak ate joka ditugu, aurten uztailaren 9-tik 13 arte ospatuko dituzte. Baionako herriko etxeak elkarlana indartuko du herritar taldeekin, emaztean kontrako sexu erasoak are gehiago borrokatzeko heldu diren egunetan elkarlan hitzarmena sinatuko dute. Aurten ere, 15 eurotan saldoko dituzte eskumuturrekoak, hiriaren erdigunerat sartu alizateko ostiral goizeko 10-etatik, igande arte, gauerdiko 12 arte. 2018an 8 euro balio zuten, orain 15, Baionako herriko etxearen helburua da parte hartzaileen kopurua mugatzea eta segurtasuna diruztatzea, aurtengo aurrekontua 2 milioi euro 900 zaindari hartzeko. Una decisión que ha salvado. Eskumuturrekoek 15 euro balio dute bai, baina erabakiunek besten geroa segurtatzen du. Baionako 30.000 herritarrek ezin diote buru egin bakarrik olako gastuari. Hirian barna 1000 musikari, horien artean Gatibu taldea ere ostiral gauean, Entol Sarmiento eta Nadau taldeetako kantariek parte hartuko dute ere irekitze ekitaldian. La música viva. Indar eta diru gehiago aurten lehentasuna bandak, txistulariak eta gaiteroei emateko zuzeneko musika nagusi izanen da egunaz bederen. Iaz 1 milioi bat lagun pasa, gogotsu berriz ere, egitarau aberats eta herrikoiaz gozatzeko, hasi beraz jantzi surigorriak prestatzen, Baionan giro paregabea izanen baita berriz ere. Bestalde, Baionako gazte asanbladak aurten ere Patxa plazan besta alternatiboak proposatuko ditu. Ez dugulako bat egiten Baionako besten eredu kontsumistarekin, orduan hori gure eredua plazaratzen dugu urtero Patxa plazan, Baionako besta euskaldun herrikoi eta transfeministak, hori erritek eta herriarentzat eta guk antolatzen dugu dena. Aurten ere egitarau zabalarekin, baina lerroburuak aipatzekotan. Ostegunean izanen da gaia elkartea, herri kirolak, ostiralean bertso saioa, eta gero kontzertu batzuk aipatzeko Isasakara, Karma eta Nat eta Watson igandean. Asteazken arratsaldean Xina edo Pigine ostatuan festen hasiera ere irudikatuko dute, eraso matxistarik onartuko ez duten eremu batean. Egiten dugu prebentzioa eta erasoen kontrako protokolo bat martxan jarri dugu ere bai aurten. Eta 5 eguneko beharrak asetzeko herritarrei dei egiten diete beraiekin batera lan egin eta txandaren bat egiteko bertako txoznetan. Uztailaren 1-tik aurrera erretzea debekatua izango da hondartzetan, baita parke eta eskoletatik hurbil dauden eremuetan ere. Tabakoaren eragina murrizteko helburua duen neurria ez da ordea berria Ipar Euskal Herriko hondartza batzuetan. Izan ere, Biarritzek neurria plantan emana duela 10 urte Portu Zaharreko hondartzan. Neurria indarrean sartu eta panel informatiboak zein hautsontziak jartzeaz gain, zerbitzu zibikoko langileek pedagogia eta kontrol lana ziurtatu zuten. Hori dela eta Guillaume Bajuk Biarritzeko hautetxea eta medikoa neurriari begira ez du harridura izkutatzen. Badakielako zenbat kostatzen duen gune zehatz batean neurria errespetaraztea. Uste du neurria ez dela eraginkorra izango baliabideak eskaintzen ez badira. De dire qu'on va généraliser à toutes les plages sans forcément s'en donner les moyens. Bere ustez hondartza bakoitzaren ezaugarriak kontuan hartu behar dira. Bere iritziz eragina ez delako bera Portu Zaharreko hondartza txiki batean edota Hendaiako hondartza handian. Gainera, neurria errespetaraztea askoz ere zailagoa iruditzen zaio. Est-ce que l'intérêt est le même au niveau sanitaire? Non. Et au niveau réglementaire et respect de l'interdiction, ce sera beaucoup plus compliqué. Pentsatzen du gobernua errealista izan behar dela eta bere ustez pedagogia lana ezinbestekoa da erretzen dutenak ez baztertzuak senditzeko.
Hondartzetako erabiltzaileen artean iritzi kontrajarriak nagusi. Zergatik debekatu jendeen gandik urrun erretzen badugu eta hondarrak zikinontzietara botatzen baditugu barnean bai, kanpoan zergatik galdetu du. Debeku berria begionez ikusten du hondar gutxiago izanen delakoan hondartzetan bereziki. Jakin behar da neurria errespetatzen ez duenak 135 euroko isuna jaso dezakeela. Eguzki, zazpi eta oldarki markako garagardoak ekoizten dituen Euskal Herriko garagarnotegiak ur kontsumoa murriztea albidetuko dizkion araztegian egindako obrak bukatu ditu. Egindako lanari esker Olivier Bajuk garagarnotegiko zuzendariak azaldu duenez, erabilitako urak berreskuratuko dituzte instalazioak eta baita boteiak garbitzeko ere. Ez ordea garagarnoa bera ekoizteko. Certainement pas pour fabriquer la bière puisqu'il nous faut de l'eau du réseau avec tous les oligo-éléments qu'elle peut contenir. Frantziar estatuan instalazio hori plantan emateko baimena lortzen duen lehenengoa da. Bardozen kokatua den Euskal Herriko garagarnotegiak urtero 1.000.000 litro garagarno ekoizten ditu sistema berri honi esker uraren kontsumoa 184 murriztuko dute. Azaldu duenez gaur egun 600 litro inguru behar dituzte garagarno litro bat egiteko, eta orain soilik 2 litro beharrezkoak izango dira. Hots, 3.500.000 litro ura aurreztuko dituzte. 240.000 biztanlek kontsumitzen dutenaren parekoa. Iparraldeko enpresariek begionez ikusi dute plantan emandako sistema berria. Elikagai arloan gira ur kontsumitzaile handiak, eta badakigu geroari begira ur iturria orokorki agortuz joango dela, beraz orako aterabide teknikoak. Poz handirekin hartzen dugu, azkenian Frantziar Estatuak onartzen dura, badu urtetibi bat lege mailan gauza pasatua dela, gauza horiek martxan ezarditen industrietan. Hala ere deitoratu du administrazioaren egin moldea. Badu urte bat pasa galdea egin dugula sistema berbera ezartzeko gure gaznategi batean, eta ez dugu indikan erantzun baten hastapenik ere horri buruz, eta horrek denbora balioz hainitz gelarazten dizkigu. Administrazioak baiezkoa eman bezain pronto prozedura martxan jarriko lukete eletako lantegian. Una hemen txio-txioka elidale konpainiak proposatzen duen bidai berria. Oinarria naikuen mundua, Japoniako testuak, 13-14 mendekoak, hemen Euskal Herrian egokituak. Euskara maila altxatzeko ere txikienen artean. Elidare konpainiak gogo eta sakona hasiko du orain, ikusgarri hau itxu eta elkorrei ere proposatzeko. Nik interesgarria ere atxamaiten dut dantza nola edo ez duenak hitzik, edo soinurik, edo nola sainitzen aldugun, bakarrik lajuarekin, nola haizearekin, mugimenduarekin, nola gauza ezejanak senitzen alitugun eta nola baliatzen alitugun beste jende batzuekin, non ez diren gu bezala hain lasai mundu hortan, eta nola soinuak ekartzen alduen, eta hori guzia pixkat egoratuz eta. Agian unkimenarekin eta usaina beste sensazioak, beraz bai unkimena, soinua, usaina, ikusiko. Eta beste esplorazio berri bat. Ikusgarria denek bizi dezaten, beraz, bai, interesgarria. Bai, ikusiko zira horrenik asiak, baina ikusiko hori nola eramaiten dugun, baina bai, gogoeta frango eraman nintzeko bai horrekin. Ikusgarri horretan musikan ari niz, beraz publikoaren erditik ari niz, esenatik kanpo eta musikan. Egia erran, etorri delarik gaia esan dut. Bon, erronka bat da, beraz hasi naiz nire bilatzen, internetez zer egiten altzen. Ikusi ditut gauza batzuk Montreal aldetik, koregrafo batzuk aritu dirareneko. Eta beraz,
beraiek frogatu dituzte tailerak, eta nik ere hola pentsatzen nuen ekartzea beraz. Bai teksturak, bai koloreak, eta depende ere itxutasunak zelako sakontasuna duen biztan da. Baina soinuarekiko eta baita ere aintzinetik mugimendua bizitzen albadu pertsonak, bederen sartzen alda gure munduan eta pentsatzen dugu ere agian audiodeskriptiboa izan dadin pertsona horientzat eman aldia. Hor, txarri gira bilatzen eta baina erronka polita da transversalagoak izaiteko eta baita ere jendea integratzeko, ez? Dantza ikusgarria itxu eta elkorrentzat, hurbiletik segitu beharko den ekimena dudarik gabe, ez baita maiz gertatzen gisauntako proiektua, ez Euskal Herrian, ez eta mundua marna. Thank you.